Esanotako ernai, uda honetan, gure herrian landuko dugun salto dinamika orkestera gatoz. COVID-19 virusak ekarri duen krisi sozialak gogor kolpatu ditu sektore prekarizatuak. Aberatsak are aberatsago diren bitartean. Horrez gain, indarkeria poliziala modu basatian ibili da gure kaleetan. Birusaren aitzakipean. Eta gure eskubide politikoak ukatuak. Eta hau borrokatzeko salto egingo dugu. Gazteok salto egingo dugu krisia kapitalak ordaindu dezan. Etekin ekonomikoen gainetik eta bizitzen alde salto egingo dugu. Euskal Herria zatitu eta banatu nahi duten gainetik salto egingo dugu. Espainiar autoritarismoari eta zentralizazioari gazteok salto. Honen aurretik ere gazteok ondo ezagutzen dugu prekarizazioaren auzia. Gazteon bizitzak, ezegonkortasunak eta prekaritateak zeharkatzen ditu bete-betean. Egoera honetan baina, are modu gordinagoan bizi dugu guzti hau. Eta gaurdanik argi utzi nahi dugu krisi hau ez dugula gazteok ordainduko. Krisi hau kapitalak ordaindu dezala. Honi aurre egiteko kaleak hartuko ditugu. Algortako gazteok kapitalaren ofentsibaren aurrean antolatu eta gure herriko kaleak borrokaz betetzera gatoz. Algortako ernaitik dei egiten dizuegu hurrengo aste eta hilabetetan egingo ditugun ekimen eta mobilizazioetan parte hartzera. Herriko gazteok antolatu eta gogor kolpatzen gaituen prekarietatearen aurka batu gaitezen. Krisi hau ez dugu langileok ordainduko, krisi hau kapitalak ordain dezala.